Idoia Besada eta Xabier Artola. Hirugarren urtez jarraian, Idoia Besadak eta Xabier Artolak irabazi dute Euskal Herriko dantza txapelketa. Handikan pixka sinistu gabe gaudela esango nuke, ez azkenen lanketa handia daukan gauza bada, urte asko dia ebai onta, ordu desente sartzen nahi ganak eta joe. Ametsi bat, ez, igual, hasiera baten planteature ingo ez denun gauza bat, pixkanaka, joe, lortzen jungeala eta, azkenen sinistuko ez genuen hori, lortu dugu. Ez da lehenengo aldia, baina, azkenen dana dia espezialak ordu naure, lehenengo aldia izango bazan bezala, holaxe. Ez, hau ez da bate goikoa esango nuke, egia da, urtero beti txapeldun bat ateratzeala, baina okerrezpana 2007 izan zen azkeneko bikotea 3 aldiz irabaztea lortzea, 3 aldiz segidan irabazizuna, eta ordutikan, Idoia ebai beste 2011 eta 2012 ibilizan irabazizula, ia 3. irabazizun da azkenen etzun lortu, eta oain nekin, behingoz lortu du edo lortu deu, eta zaila, benetan berez gauza zaila, oso lan handikoa. Nik ez dakitzein da horren klabea, egia da, 3 aldiz irabazi duela, baina onta ez dela ohitzen bat, ezinezkoa da nik uste onta ohitzea, errespetu handia sortzen taula bada. Azkenen, urte osoko lana ez, pixkat, emateu azkeneko txapelkota honetan, edo garrantzizko nola da, hor ebaluatzeala dena, eta orduan, zaila, azkenen, hemen dantza, egia esan gustu aiteare, ez da erreixa esango dauz, azkenen, asko ensaiatu honez, teknikoai oso tentu gaude, eta, azkenen, saiatzega alik eta lasaiena dantzatzen, azkenen, elkarri behira gaude, eta, beti konexioi edo pixkat sortu, eta, haber, ze ateratzen. Nik uste azkenen dala urtetan itean lana, nahiz eta ez dakit oso ondorez, baina nik uste lana dala gehiena igual bai, eta gero gogoa aukitzea. Gogoa aukitzea aurrea jarraitzeko eta aurrea egiteko, nahiz eta gaizki, urrengo nobeto ingozun sentsazio aukita, aurrea. Bigarren saria, Ane Urruzola eta Iker Sanzentzat izan da. Eta hirugarrena Larraiz Larrañaga eta Amets Amubietarentzat. Irazteko nahiak geneukan, baina zaila zeon, hor 3 bikote egon duean abintzate, bigarren da lehenengo bikote gehatu gehanak hor zaila zeon, kriston lana inbartzan, danak lan pila indeu, danak etorri geha helburu igualakin da azkenen zaila zen, baina lortuta, lanak merezi izan du. Urte oson txapelketa guztietan eukitzeu beti baten bat ikustea juteana eta gu animatzea etortzeana, eta egia da, txapelketa honetan ja lagun guztik ez dantzatalde ia osoa etortzea, herriko laguna, kuadriakok, eta beste lagun batzuk eta denak familia, eta denak etortzea, ia denak honea etortzea, así que gutzako oso berezia da, babesoi eukitzea. Lehen esan dute bai ez, gurasoi eskaintzaietelako azkenen behaiek hor daudelako apoiatzen egunero, baita ere Baiejoi, dela gure entrenatzailea, Udaberriko dantzataldeko esango du jefezioa, eta azkenen beak jartzeun gogoa, gurire gogoa jartzegu hortan jarraitzeko eta saiatzeko behin da berriro, eta gero bestetik taldeai, hor daudelako beti etortzeialako taldea, Xabien kuadrilla, 3 jendea, azkenen ez lortzean giroi, superpolita, eta azkenik gaur omenduan pertsona batei, arek asko erakutsi zuten, 16 urtekin behak hartu zuten da asko erakutsi zian, da behai garatei, gaur justo, oain dela ia eta batzuk zendu intzan, da behai, bihotzez behai.